Azkar ibili nahi baduzu, joan bakarrik. Urrunera iritsi nahi baduzu, zoaz lagunekin. Berehalako arrakasta iparrorratz den garaiotan, begirada iraganera eramatea ez dirudi oso praktikoa. Eta hala ere, horixe baino ez gara, iraganez beteriko etorkizuna. Guk atzerantz begiratzen dugu, baina baita aurrerantz ere. Horregatik begiratzen diogu, gaur eta egunero, 1976ko martxoaren 3. Eta ia mende erdi geroago, aurrez aurre begiratzen diogu. Eta horrela, zerbait begiratu daitekeela baieztatzen dugu. Eta aldi berean, haren iragana eta etorkizuna begiztatu. Hortzimugak badaki zerua eta lurra bere baitan uztartzen. Eta lur honetan, zeru honen pean, mendian ibiltzeko zaleak gara. Eta ez gara nekatzen, behin eta berriz igo dezakegu mendi berbera. Badakigu ez garela nekatuko, ez dugu etxiko, batzuetan ezinezkoa emango badu ere. Utopia bat, jarraitzeko joera berezkoa dugulako. Eta agian, ez gara azkar joango, baina inoiz ez gara bakarrik ibiliko, badakigulako, urrunera heltzeko, lagunekin joan behar dela. Elkarrekin, batera. Eta han, egiak hartuko gaitu, zutunik, eta bere argiak besarkatuko gaitu.